Goizeko 8:00 hasi genuen ordezkaritza ezberdinek Amedetik Batmanerako bidea. Neuroz bezperan burutu behar zituzten bertan ospakizunak. Bakurreko hiri gehienetan bezala, Turkiako gobernuak debekua ezarria zuen. Gasolindegi baten inguruan geratu ginen. Bertaratutako bostehun bat herritarrekin batera, Lahat indemnizasen zai geratu ginen ondoren kotxe karabanan hiribarnera abiatzen. Zai geudelarik, HDPko diputatuaren Saadet Bezeriklirekin biltzeko aukera izan genuen. Bilkura hainbatetan eten behar izan genuen poliziaren kargak zirela. Hiribarnea ere poliziak hartua zegoen, eta istiluak zabaltzen hasiak ziren. Hiribarnean zein kanpoaldean ginenak ospakizunetan nola elkartu aztertzen ari ziren. Ordubietan iritsi zen Demirtas, Txalo eta Oiu artean. Kotxe karabanan abiatu ginen hiribarnean. Armadak kotxe karabanari bidea moztu zion ere. Azkenean, bidea ireki eta Txalo eta Oiu artean igaro ginen tanke artean. Hartua egon arren eta liskarrak txoko ezberdinetan izan arren, 3.000 bat pertsona elkartu ziren mobilizazioan. Manifestariak Demirtasen autobusaren inguruan pilatu ziren abesten eta oihuka. Ekitaldi politikoa hiribide baten erdian burutu zuten. Poliziak ez baitzuen aurrera egiten uzten. HDPko buruzagiak indartsu hitz egin zien bildutakoei, Turkiar estatuaren fasismoaren aurka eta Kurdu herriaren erresistentziaren alde. Yüzbinlerle alana atmasından korkuyorlar. Şu anda benim sesimi de dinliyor mu korkaklar? Şu anda dinliyor. Ekitaldia bukatzean, polizia manifestariei oldatu zitzaien eta istiluak izan ziren.